mila euskaltzaindiari, konbidatzeagatik. Gau isa baino, hori ikusten duzue, hitz zentroaren ordezkari gatotzela. Azken urtean EHUn barruan sortu den zentro sail moduko bat administrazioaren barruan, AOLAP eta isaren artean osatu duguna, eta etorkizunari begira nahi duguna elkarlanerako gune bat izatea, etortzen den uholde honi begira. Hasi baino lehen, godatzea ez dela esan behar teknologia berriak. Duela 25 urte, Euskaltzaindiaren kongresuan, egon ginen talde moduan, Miriam Urkia eta Itziar Adudiz etorri ziren, Patxi Petlirenak gazte zenean ikusten duzu egin zula kronika, eta baita ere, zenbaki bodobilen hildotik, esan behar da, justu hilabete honetan, zuzeneko 25 urte beteko ditula. Eta, gazdenki honekin, gaina esan nahi dut, zorionoikoa gadela, egunkadiko korpusa digitalizatu dutela, uste tokedez banago, Bermeia eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren elkarlanez, eta zorionez, korpus hori daukagula eskudagarri. Aurkezpenaren ondin nodakoak, sarrera eta kokapena, gu hizkuntza teknologietan zentratuko gea, gero pizka gude eskarmentutik zer ikasi dugun izataldeak 30 urte ditu, zer ikasi dugun, pizkate estrategia moduan, eta eskatu zaigu estandardizazioaren aldetik gudekarpena egitea, baita ere egingo dugu. Eta, goizean, 2. puntuan, goizean Bingen Zubidiak esan du plangintza baten beharra dagoela, eta gu jaurlaritzarekin lankidetzan adigea plangintza horren lehen berzioa prestatzen. Eta bukatzeko ondorio pare bat eta proposamen pare bat. Kokapena. Lehenengo da, hizkuntza teknologiaz ari garela, ingurune digitala oso zabala da, gai potoloa daude, bat oso importantea komunikabideak, eta sarea eta konsumitzeko modu berriak, baina gu hortaz gutxi esango dugu, gu ze tresna dauzkagun sarean eta ordenadoretan lanean eta zer egin dezakegu eta ze baldintzetan. Esan behar da, ahozkoa dena ari dela areagotzen, batez ere orain ahozko laguntzaileak edo hor daudelako, itzupen automatikoa, hizkuntza zuzenketa, zaharragoa da, baina gero eta gehiago erabiltzen da, hiztegi laguntzak, eta bai. Eta esan behar da ere, programak edo ezagutzak kasu batzutan hizkuntzen artekoa dela, baina beti hizkuntza bakoitzerako lan bat egin behar da. Kasu batzutan handiagoa eta beste kasu batzutan txikiagoa. Eta hizkuntza teknologia gaur egun derrigorrezko tresna direla. Ingurune digitalaz guk aipatuko dugunetik aduntzago nahi baduzue ikastaro kliniko txiki bat hartu, Eusko Jaurlaritzaren IKT batzordeak publikatu zuen liburuzka hau eta oso gomendagarria da. 12. puntua da hizkuntza teknologiak bultzatu behar direla. Lehenengoa adibidez da Wikipedia dena, Bingenek ere aipatu du, arrakasta kasu moduan, eta duela gutxi revisatu da, eta ikusi da hizkuntza teknologietan gutxi aurreratu dela eta indarra jarri behar dela. Teknologia dira, baina lehen gaia hizkuntza da. Hizkuntza edo testua edo ahozkoa. Izataldean testu da dedikatzen gea eta AOLAP taldeak ahotzera. Ari gea estandardizazioaz,
baina informatika, hizkuntza teknologiak erabiltzen dugunean testuak analizatzeko, dena ulertu behar dugu. Dena irakurri behar dugu, eta ahalik eta gehiena ulertu. Helburua dena ulertzea da, baina ahalik eta gehiena ulertzea. Eta, hor daude, testu formalak batzutan akatsekin, edo forma ez lehenetxiekin. Daude testu dialektalak eta historikoak. Daude testu ez formalak, sare sozialetan asko erabiltzen direnak, eta gazteek erabiltzen dutena, gero eta gehiago, badauka zerbait dialektaletik, zerbait code switching, denetari daukana, eta batek uste termino bat sortu da, nik uste oso egokia, mintzidatzia. Gero eta gehiago interneten nahazten dira bi moduak, testua eta ahotsa. Eta estandardarekin testudako badakigu estandarda bultzatu egin behar dela, baina ahotsarekin joera gehiago da dialektala onartzea eta ulertu ahal izatea. Ainhoak oso ondo kontatu du parte hau, baina baita ere bibliografia aldera duela gutxi bat aldizkarian publikatu dute zenbaki berri bat, eta guztiz gomendagarria, bertan agertzen da baita ere Maite Goñek idazten du batzordearen erabakien inguruan, Josuk idazten du adimen artifizialari buruz, Wikipediakoek idazten dute, oso oinarri hona da, nolabai bibliografia asko oinarri bat eukitzeko eta aurreratzeko etorkizunean. Bertan, itzuli dugu Kornai irakaslearen artikulu bat, konzeptu berri bat plazaratu zuen, duela 6 urte, eta soziolinguistikan klasiko bihurtu den artikulu bat. Eta da, hizkuntzen heriotza digitala. Eta zoritxarrez, bere datuen arabera eta datuetan oinarritutako ikerketaren arabera, nolabait, uholde digitalean, momentuz eta prebiziotan ere, munduko hizkuntzen 5% bakarrik izango du arrakasta. Adierazle batzuk datuetan oinarritutako ikerketa bada, eta adierazle batzuk hizkuntza bat arrakasta digitala izango badu, adierazle horietan ondo agertu behar da. Ikusten duzue adierazlea direla, aipatu diren batzuk hemendik. Beste ikasketa bat egin zuten, uste MIT-n izan zela, eta hizkuntzen sustatu, datu hauek sustatutik hartu ditu, eta nolabait beti positibo jartzen garenean, alde positibotik beti esaten dugu teknologi berrietara azkarrago iritsi garela eta posizio hobeagoan aurreko erronketara baino. Orduan itxupenetan ze posiziotan gauden, gero Wikipedian ze posiziotan gauden, eta Twitterren ze posiziotan gauden. Orduan, nolabait, gero eta posizio hobeagoan gaude. Atzekoekiko, oso txikiagoekiko, edo baliabide gutxiagoekiko, posizio honean gaude, baina horrela begiratzen badugu, Josuk oso ondo esan duen bezala, badugu Islandiaren adibidea. Berak aipatu du azterketa hori, eta esan behar da, gobernuak ja dagoeneko plan bat egin du, horri diru ondo hornitutako plan bat. Eta Islandiako planean esan behar da, software librean oinarritzen dela, eta eduki libreetan oinarritzen dela. Teknologiaz, esan dut, hortan zentratuko nintzela, azterketa sakon bat egin zen 2012, gu tartean egon ginen, bai aholak taldea eta bai isa taldea, eta bertan anteratzen diren ondorioak oso interesgarria dira, gauza ez dira asko aldatua, 2012-tik, baina esan behar da, gutxi gora bera denok dakiguna. Inglesa
jaunta jabe dela, gero eta gehiago, gero daude 12 bat hizkuntza, tartean Europako 8 bat, oso posizionean daudela, inglesadekiko hala ere, Espainiaren kasua aipatu da, inglesadekiko ahul, eta gero egongo ginateke hirugarren multzoa. Ez da gutxi, estatu hizkuntza askorekin batera gaude, eta beste batzuk baino lehenago, baina da lasterketa bat, eta helmuga gero eta urrutiago da. Inglesadako egiten den guztia egin ahal izatea zaila da. Bueno, barkatu. Orduan, bigarren puntua, teknologiaren bilakaera. Josuk gauza batzuk kontatu ditu, baina pizkate alde akademikoagotik. ISA taldeak 30 urte egin ditu, azpimarratzekoa dira sorreratik bi ezaugarri importante izan ditula, talde izatea, garai hartan ikerkuntza individuala zen, gehien bat unibertsitatean, eta elkarlana, hainbat, nik uste hemen zaudeten gehienekin, proiektu den bat edo beste izan dugu. Eta hasi ginenean, ke pasada solari proposatu zioten itzulpen automatiko sistema bat egitea. Eta, gude lehenengo proiektua izan zen txosten bat, itzulpen automatikoko sistema baten bideragarritasuna aztertzeko. Zorionez azterketa egin genuen eta erabaki genuen hasi da zela behetik. Eta pizka gude proiektua edo taldearen filosofia kontatzen dugunean beti jartzen dugu piramide bat. Eta aplikazioetara iristeko lehenago landu egin behar dira oinarriak. Oinarriak asko aipatu diran korpusak, etiketatuak edo etiketatu gabeak, hiztegiak, terminologia bankuak, eta gero daude tresnak, eta tresnak ez dira aplikazio zuzenak, daukat, adibidez, Miriam Urkia eta Biontesia izan zen, lehen aipatu da analizatzaile morfologikoa. Ni lagunei esaten dienean, esaten zuten, eta horrek zertarako balio du. Eta, orduan, zertarako balio du, zuzentzaile ortografikoan, erabilpen zuzena du, hitz batek analizidi baldin badu, ondo dago, eta bestela, ez dago ondo, gutxi gora bien. Baina ez du hortarako bakarrik balio. Egin dugunean, irakaskuntza sistema bat, nos lehen aldia sorkuntza egiteko, informazio morfologikokin eta lemadekin, badakigu zeitza sortzen da. Lan gehigarria egin gabe. Orduan, akademian, gu ere, lan banaketa ere planteatu genuen, eta akademian, beko mailetan ibiliko ginela, eta bermaiz aplikazioetarako enpresa bat beharko zela, hori berehala konturatu ginen, eta helbiderarekin batera, bere garaian sortu genuen enpresa bat. Josuk, itzulpen automatikoarekin, emaitzekin deskribatu du ze bilakaera egondan teknologian. Baina merezi du ulertzea, zergaitik eta nola. Eta nola baitit, irtenbide bakoitzaren alde azpimarrapenak, denak da ona, naiz eta emaitza honenak eman. Orduan, lehenengo sistema, zuzen beda, erregletan edo ezagutzan, oinarritzen zidela, orduan, gauza batzutarako, adibidez morfologiarako, zorionez oso emaitza honak ematen ditu, baina muga bat ditu. Eta da, konplexutasun batera iristen denean, oso sistema, toki batean, aldaketa bat egiten dugunean, doikuntza bat joaten zaigu beste puntu batean. Eta dena, konplexutasun hori kontrolatzea ezinezkoa da. Orduan, adimen artifizialaren lehenengo uholdea, epikuta da joan zen. Adimen artifiziala, modan jarnera, baina garai batean ere, modan egon zen, xake jokuarekin lortu zen munduko txapelduna gainditzea, baina itzulpen automatikoan ez.
Orduan, gero etorri ziren sistema estadistikoak. Sistema estadistikoetan datua dira garrantzitsuena, baina datuak askotan anotatuta. Datu onak, alik eta gehiena, asko, baina kalidadea ere oso importantea da, eta batzutan, gaina informazio gehiago behar dugu, jakiteko zuen izen ordaina edo aditzadan, aurretik makinari baten batek esan behar dio, zuen hau, hemen, testu ingudu honetan, bada aditza edo bada izen ordaina. Itzulpen automatikoan ez da hainbeste eskuz anotatzea, baizik eta aurretik itzulitako testuak eukitzea, baina kalitatezkoak. Eta batzutan, eta gure emaitzetan gertatzen da batzutan, itzulpena, ez da itzulpena, da laburpena. Baina eske euskerazko itzulpen batzuk laburpena dira. Lehen aipatzen ziren, ondorio arnado bat. Eta hurbilpen honekin badago arazo bat da, interpretagarritasun falta. Gauzak ondo ateratzen ez direnean, esaten da, datu gehiago. Zergaitik ez da bilondo, datu gehiago behar. Eta azken uholdea da, adimen artifizialearen eremuan sartzen den, neurona sareak, sistema neurona. Bueno, estadistikoekin oso lotuta daude, baina estadistikoak lan egiten zuten nolabait urmats desberdinetan eta akatsa metatu egiten zen. Berriz, hemen egiten dena, aurretik dena ikasi, eta orduan urmats bakar batean egiten da. Itzulpena, orduan erroren metaketa saiesten da. Eta gainera, bitartean sortu da teknika matematiko bat oso importantea dena ere, embedding izena duna, eta sistema estadistikoetan problema bat zegoen, hitzak nola matematikoki nola adierazi. Orduan egiten zena zen, vektore handi bat, hiztegian, baldin badaude 1.000 forma, 1.000 dimensioa, vektorearen dimensioa, 1.000. Hori, vektore dispersoak edo, edaizkaria baldin bada, ade problema gehiago. Orduan, embedding horrek egiten du, irudeun dimensiotan, balio esanguratsuak eman, gaina semantikarekin korrelazio bat dutenak. Eta orduan, ja, vektore batean sartzen baldin badugu, orduan, estadistikaren eta matematikaren eta sare neuronalen nolabait ahalmen guztia aplikatu daiteke hizkuntzaren gainean. Zer gertatzen da? Konputagailuak oso altxuak izan behar direla, eta adibidez ingurumenari begira, ez da irtenbide honena, baina emaitzei begira bai. Bueno, gaur egungo joera dira, kombinatzea lehenengo eta hirugarren ereduak, eta baita ere ikasteko nolabait anotazio hori ahalik eta txikien izatea. Testu gordinekin ahalik eta gehiena ikastea, edo beste modu batean esan da, testu anotatuak baldin baditugu horiek baliatu, baina testu gordinarekin emaitzak hobetu. Bueno, taldean egindako, hemen ez nahi luzatuko, artikulu bat dago horren inguruan, baina esatea nolabait linguistikaren problema guztiei aurre egin diegula, zenbat eta konplexua aipatu da ambigotasunaren problema. Zenbat eta handiago izan, emaitzak eskasagoa dira, baina nolabait emaitza desenteak lotzen dira arlo nolabait atal guztietan. Estandardizazio begira eskatu digute gure ekarpena, esan behar da gu estandarmai gabe ez ginela hasiko. Egon garenean beste hizkuntzetan, hizkuntza txikietan eta laguntzen esan diegu, lehenengo gauza dira estandardizazioa eta testuak. Argitaletxeek edo eskolek edo testua sortzea. Hori gabe ezin dela abiatu. Gero esan behar da, zuzentzaile ortografikoa eta estandardizazioa elkarri laguntzen diotela, zenbat eta gehiago erabili, erabiltzen den hizkuntza zuzenagoa da,
eta bestaldetik aldaketa daudenean, zuzentzailean integratzen badira, jendeak erabiltzen baditu, jarraituko du zuzentasunaren barruan. Baina, esan dudan bezala, hizkuntza oso zabala da, interneten denetari dago, eta erregistros formalak ere prozesatu egin behar dira, eta linguistentzat oso interesgarria ezaugarri bada, erronka moduan, interneteko testu mintzidatzi horiek, zailtasunari begira, testu dialektalak edo testu historikoen nolabait zailtasun antzekoa dutela. Zuzenen ibilbidea, esan behar da, 25 urte ditula, Euskal Barekin batera, Euskal Bat ez baduzu instalatuta, mesedez instalatu, itzultzaile guztiek erabiltzen dute, da arrakasta handiena izan duena, hainbat arrakasta izan du, zuzen deitzen diren asko ez dira zuzen. Microsoftek bere zuzentzaile ortografiko propioa du, o Googleek bere zuzentzaile. Eta gude gazteek eskolan, zoritxarrez Chromebook erabiltzen dutenean, erabiltzen dute zuzentzaile bat, memorian oinarrituta, ez euskaltzaindiaren erabakietan oinarrituta. Orduan, gero, Josuk aipatu du, gero eta gehiago multinazionalen eskuetan gaude, eta estandartasuna ere, kolokan, egon daiteke hori delata. Hizkuntza Ainhoak esan du, telefonoan eta ordenadorean, nabigatzailean, mesedez jarri euskera hizkuntzen lehenetxe gisa. Esan behar da, software librean jarri denula zuzen, eta zenbakiak jarri dira. Mozilla, gutxik edaliko duzu Mozilla, Mozilla tresnetarako, da nabigatzeko eta posta elektronikodako, urte batean, ikusten duzue, 30.000 aldiz jaitsi da zuzen, eta egunero 4.500 aldiz erabiltzen da. Bakarrik, produktu horretan. Nola lagun dezake hizkuntza teknologiek estandarizazioan? Modu askotan, informatikan, bezeroak esan behar du zer nahi du, gu nolabait jaia edo egiteko gaitasuna daukagu, eta orduan, adibide batzuk, ikasketa sistemetan, idazlanen ebaluazioa, estandartasuna, eta jendea ikasten ari denean, eta hori badaukagu tresna bat. Problema zen izan da, digitalizazioarekin lotuta, nien nekien, armaituta geratu nintzen, C bat azterketarako, edo euskaltegietan, azterketa eskuz egiten da. Eta haikako, edo udal euskaltegietan. Emango dizkiguzue benetazko idazlanak gu hortik ikasteko eta hola. Eskuz egiten, nola da posible? Ez azterketa eskuza. Hori zuzendu behar da. Gero, jendea euskera idatziko duenean, ez du eskuz. Batzu baina jendea ez du eskuz idazten gehien batez ere lan munduan. Orduan, digitalizazioarekin dauden, adibidez euskaltzaindiarekin izan genuen proiektu bat, adibidez beste bat, transkripzio fonetikoen kodetxe aldaketa, normalizazioa eta estandarda beste. Eta bukatzeko olatzi denbora gehiagi eskentzea, jakin du diot. Gaur hemen aipatu dira proiektu asko, oso interesgarriak, baina paradigma aldaketa batean gaude. Esaten denean, libre dago. Zer dago libre? Libre dago kasu gehienetan konsulta. Baina, hori gaude egun jaz da nahikoa. Partekatu egin behar da eduki osoa. Euskaltzaindiak, seguruena ez du ahalmena ekonomikoa, badaukan lehengai primerako hori etekin guztia ateratzeko.
Orduan, programak egitea gero eta simplea, orduan, badago jendea, ideia honekin horri beste aplikazio bat egiteko eta beste bat. Eta ikaskuntza mailan, hori, zer esanik ez, oain, adibidez Euskaltzaindiak atera du EHHE hiztegia madabila bat, baina paperean ez du balio. Hori, konsulta garni esan du, ni prest nago edosteko, baina ez da saltzen. Ez da saltzen. Eta euskararen jatorriaz ikasten ari den jendea, nahi baldin badu, hurbilpen kuantitatibo bat egin, hori behar du datu bazen moduan. Orduan, Euskaltzaindiak igual ez du egingo, baina beste batek egin dezake. Baina otarako behar da eduki guztia eskudatu ahal izaten. Orduan, hori da proposamena, gero aipatzea lankidetzan oso esperientzia zorionez Euskal Herrian, oso esperientzia hona dauzkagu, eta, hau ezingo du kontatu, hainbat gero denbora baldin badago, hau Euskaltzaindiarekin dauzkagun proiektuak, Andonik aipatu ditu biak, eta ja. Bueno, arratsaldeon, Iñakik ez dit egia denborarik utzi, lapurtu diten dana, baina, askar ingo dut. Hitzaldiaren bigarren zati honetan, nik pixka bat Europan eta estatu mailan dauden planak eta sustatzeko, hizkuntza teknologiak sustatzeko politikak zeintzuk diran aipatuko ditut, askar xamar. Eta gero Euskal Autonomi Erkidegoan azterketatxo bat egin dugu, goizean Bingenek aipatu duen bide horretatik, eta Iñakik ere esan duen hortatik, eta horren azalpena emango dut, eta aztertuko dugu pixka bat zein aukera ikusten ditugun hizkuntza teknologien alorrean hemen aplikatzeko. Esan beharra dago, eta hasiko naiz pixka bat Europako informazioa ematen, esan beharra dago Europan dauden hizkuntzen egoera oso desberdina dela, dana dakigun bezalaxe, eta adibide gisa hor taulatxo bat daukagu, Europako hizkuntzak dira, taula horretan ageri direnak, eta azaltzen da grafiko honetan, itzulpen automatikoan, Europako hizkuntzek zer nolako babesa duten. Ikusten badegu euskera hor dago, erditik nahiko bera dago, lehen Iñakik ere aipatu ditu maila desberdina daudela, egoera honean inglesa dago, edo egoera honean hizkuntza bakarra inglesa da, gainerakoak bera doaz, eta gorriz daudenak dira egoera kaskarrean edo babesik ez diotenak eskaintzen itzulpen automatikoari. Zer esan nahi dugu honekin? Hizkuntzen, Europako hizkuntzen egoera oso desberdina dela, eta planak ere alde horretatik ezberdinak izan behar dira hizkuntzen arabera. Hizkuntzen teknologia Europan ardatza izango da, eta inbertsio handiak egongo dira. Eta euskerak horre onbarko luke. Beraz, prest egon behar gea, maila egokian jarri behar gea, atzean ez geratzeko. Zer dago gaur egun Europan? Hiru plan, proiektu jarri ditugu hemen, lehenengoa Josuk aipatu du, eta da Europako Parlamentoak onartutako, 2017an onartutako txostena, pixka bat Europako hizkuntzen azterketa egiten da, eta hortik ateata dagoen zuzen ere aurreko grafiko hori. Beste bada Clarín proiektua, hizkuntza teknologia arduratzen den ikerketa azpiegitura eskaintzen duen proiektua, hau zaharragoa da, 2012koa da, eta hirugarren txostena berriagoa da, 2018an Europa batzordean ere onartutakoa, eta honeia adimen artifizialaren inguruan egiten du pixka bat azterketa, eta zer nolako proiektu edo inbertsioak egin daitezken komentatzen du. Dagoeneko herrialde batzuetan, eta lehen Josuk aipatu du, Estatu Espainolean martxan jarri da lehia plan bat, ez da bakarra, eta plan horiek diruz hornitu dira aurrera egiteko. Lehenengo proposamen horretan, ez naiz luzatuko, baina bai aipatuko dut,
baliabide urriko hizkuntzak kontuan hartzen direla. Eta horiek dituzten erronkak nolabait aipatzen dira. Hainbat politika planteatzen dituzte, hainbat arlotan, politika instituzionala, ikerkuntza, industria eta abar, eta azpimarratuko nituzke bi gauza, garbi usten dute politika hauek koordinatuak izan behar direla, hau da, ez dela goitik etorriko dan politika bat eta danian berdin aplikatuko dena, baizik eta koordinazioa etorri behar da Europa estatu maila eta gero bestelako herrialde edo dana dalakotan. Eta bigarren puntu bat ere aipatu nahi detena, da baliabide urriko hizkuntzak zuzenean aipatzen direla ikerkuntza politika horretan. Hemen ez da oso ondo ikusten agian hor, baina berde zati horretan ikerkuntzan esaten du babes eman bertzaiola baliabide urriko hizkuntzei. Beraz, Europan kontuan izango dira edo izan nahi dira euskara bezalako hizkuntzak. Bigarren proiektua, Clarín proiektua da, hau zaharragoa da, 2012koa da, eta proiektu honen helburua da datuak, korpusak mantentzea, tresnak egokitzea, zabaltzea, eta danon eskura jartzea. Nolabait azpiegitura egokiak garatuz. Arazoa zein da, partaide ofizialak proiektu honetan estatuak direla, eta mapari begiratzen baldin badiogu, ikusten dugu Estatu Espainola txuriz dagoela. Hau da, ez du parte hartzen proiektu honetan. Beraz, euskara kanpoan gehatzen da. Frantziak bai parte hartzen du, baina euskara ez denez hizkuntza ofiziala, ez gaude Clarín proiektuaren barnean. Beraz, hemen ere, urrats bat emateko badago. Gu, kasu honetan, Estatu Espainolaren menpe gaude. Bera izan beharko litzateke partaide. Eta hirugarren plana berriagoa dana eta martxan dagoena Europan da adimen artifizialaren plan koordinatua. Adimen artifiziala dakargu honea, gaur askotan azaldu da, besteak beste adimen artifiziala oso aterki handia da, zabala da, robotika, ikusmen artifiziala horrelako gaiak barneratzen ditu, baina gehien bat hizkuntzaren prozesamendua da hor barnean dagoena. Esan beharra dago, Estatu Espainolean adimen artifizialaren barnean hizkuntzaren prozesamendua 145 dala. Hau da, ia erdia hizkuntzaren prozesamendua da adimen artifizialean. Ikusten badigu Europar Batasunak programa digitalaren barruan zenbat diruko inbertsioa indun, eindun edo egingo duen, proposatzen du 9,6 bilioiko inbertsioa egitea, eta alorrak, ikusten baditugu dira superkonputagailuak adimen artifizialarekin, eta gaur egungo Iñakik planteatu ditun deep learning eta horrelako modu berriak, laneako modu berriak, horrekin oso lotuta dagoen alorra da, trebetasun digitala, erabilpen digitala, adimen artifiziala, beraz, 9,6 bilioiko hortatik parte handi bat hizkuntzaren prozesamendura dijoa. Beraz, importantea da prest egotea. Estatu Espainolera jauzia eginez, bi aipatuko ditugu hemen momentuan martxan dauden politikak, bat, Plan de Impulso de las Tecnologías del Lenguaje 2015an onartu zana, eta beste bat berriz ere adimen artifizialeko plana, aurten bertan estrategia plana baino, estrategia onartu dara. Plan de Impulso de las Tecnologías honetan, 80 milioi euroko inbertsioa aurre ikusten zen, 5 urtetarako, egia da poliki xamar joan dela diru honen gastatzea edo proiektutan eta zabaltzea, eta pentsatzen dugu luzatuko dela, bestela 2020an bukatu beharko litzateke eta ez da gastatu diru hori. Idea edozein kasutan da azpiegitura linguistikoen garapena bultzatzea, eta hor hizkuntza koofizialak barne daude. Hau da, 80 milioi horietatik ez da inun idatzita, baina esaten da erdia espainolerako izango dela eta beste erdia gallegoa, katalana eta euskerarako izango dela. Beraz, hor ere zerbait lortu nahi badegu,
prest egon behar gara. Horretarako eskatzen dutena da administrazio publikoen elkarlana. Beraz, Jaurlaritzak nolabait bere partea jarri beharko luke, lortzeko Espainiak, Estatu Espainolak emango duen diru hori, horren parte bat bintzen. Plan honetan, itsasargi proiektuak planteatzen dira, eta itsasargi proiektuak dira proiektu transversalak, domeinu ezberdinetara zabalduko lirateken proiektuak, osasuna, justizia, turismoa eta abar, aurrerago ikusiko dugu honako planteatzen edo egiten ari garen azterketa horretan ere aurre ikusten ditugula horrelakoak, pentsatzen dugulako hizkuntza teknologia zabaldu behar dela arlo guztietara. Eta horrela izatea espero dugu. Plan honetan hainbat itsasargi proiektu martxan jarri dira Estatu Espainolean, bai justizian, bai osasungintzan eta bar, eta orain dela 15 egun Pedro Dukek eintzun agerraldi batean esan zuen 15 milioi euro emango dizkiola RAEri, ez dakite gaur ez diot inori gaitu, baina badaezpada aipatzen dut, 15 milioi euro emango dizkiola, ez bakar, esaten du gaztelania babesteko eta bar, agian lehen aipatu dian arazoen jabe egin direlako, baita ere, eta horrela esaten du zuzenean, ikerketa adimen artifizialaren alorrean eta teknologiaren garapenean egin bultzatu nahi dalako. Beraz, hor ere dirua izango da. Beraz, euskerak garbi eduki behar dugu, euskerak horrelako itsasargi proiektutan parte hartzeko, behar dula hemengo administrazioaren akordioa. Adimen artifizialako estrategia, pixkat bereizteko lehenengo planteatzen da estrategia honetan egiten da azterketa, eta gero definitzen da plana, eta ja planean zehazten dira zer diru laguntzak, ze proiektu eta ze gauza ateako dian. Orduan, estrategia honetan ardatzak dira adimen artifizialeko zentroak bultzatzea, beraz, hori ere aurre ikusi behar dugu hemen, ezagutzaren transferentzia eta formakuntzari ere garrantzia handia ematen diote. Hauek aipatzen ditut, segero hemengo planean ere, pixka bat hauei, puntu hauei, ardatza hauei helduko diegu. Hau bakarrik ikusteko arlo guztietan estrategia honetan dagoen taula bat da, fijatzen basarete arlo guztietan hizkuntza teknologiak daude. Beraz, oso garrantzitsua da, adimen artifizialaren barnean, hortaz ari garenean, garbi eduki behar dugu hizkuntza teknologiez ari garela, ere. Orduan, zer daukagu hemen? Egoera desberdina da Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan edo iparraldean. Beraz, hemen bakarrik erkidegoko egoera pixka bat planteatuko dugu. Orain arte, hizkuntza teknologien sustapena industria sailak eskainitako proiektuetan eta agenda digitala, elkartek, tortek eta horietan oinarrituta izan da, baina, esan bezala ikusi dugu beharrezkoa dela, sustatzeko plan bat definitzea eta hortan hasi gea azken hilabete hauetan. Orduan, plan hau Jaurlaritzak atea beharko du aurrera, momentu honetan hitz zentroa hasi da txosten teknikoa prestatzen eta txosten tekniko horretan eginda egoeraren hasierako azterketa bat. Egoeraren azterketa hori egiteko hasi gara bilerak izaten agente batzuekin, lehengoak izan dira euskaltzaindiakin eta langunekin, eta aurre ikusten ditugu bilera gehiago, gure ustez, eta Iñakik zerbait aipatu du, behar dugulako erreferentziazko zentru bat, hemen, non unibertsitatea, industria eta bestelako agenteak danak elkarrekin aurrera egingo dugun, pixka bat, honi bidea bintzat irekin nahi baldin badio. Egoera honean gaude, erronkari heltzeko, eta uste dugu momentua orain dela. Ezin dugu tren hau pasatzen utzi. Zer nolako ardatz aztertu ditugu? Plan honetan pixka bat egin da ere amiaren azterketa, zeintzu diren ahulguneak, zeintzu diren aukerak, eta hori pixka aztertuta, gero sakonago, plana baino txostena definitzen goazen enean eta bilerak egiten goazen enean joango geagokitzen amia hori ere, baina oraingo zatea ditugun ardatzak
hau da, puntu nagusiak gure ustez dira, bat, hizkuntza baliabideak izatea, horrek esan nahi du, testu zein ahozko materiala gorde behar degula, korpusak behar ditugula, eta korpus etiketatuak behar ditugu, eta etiketatu gabeak ere bai, baina garrantzitsua da baliabide horiek izatea, tresnak eta aplikazioak garatu behar dira, eta puntu ardatzen artean jarri dugun puntu bat itzulpen automatikoa da, uste degulako arlo guztitara zabaltzen dan tresna dela, eta beharrezkoa edozein arlotan. Beraz, hori ere ardatz moduan definitu dugu. Bestalde, eta ere Ainoak aipatu du, gaur egun Siri, Alexa edozein hizketa interfase hartzen baldin badegu, gaztelera ulertzen dute, baina euskera ez dute ulertzen. Eta gaur egungo gazteak ohituta daude dagoeneko, mobilari jatetxe batei buruz galdetzeko, gazteleraz galdetzen, nahiz eta euskaldunak izan. Beraz, lehenbailen, ahozko korpusak behar ditugu, arazo hauei aurre egiteko. Beraz, garrantzitsua da, berriz ere baliabideen lehengo puntua. Itxasargiak ere aurre ikusten ditugu, arlo guztietan, zerrenda luzea da eta bukatu gabea, esan nahi detor asko arlo gehiago zar daitezke, definitu beharko dana hemen da, zein dan, zeintzu diran lehentasunak. Zeri, eman behar diogun garrantzia zeinekin hasi behar dugun. Egia da, askotan proiektu transversal hauetan, azken finean dia domeinu ezberdinetara zabaltzen diran proiektuak, eta egia da batzuk behintzat antzekoak izan daitezkela. Antzeko tresnak erabiliko dituztela. Beraz, ez da izango proiektu bakoitzeko edo arlo bakoitzeko dana berria egin beharra, baizik eta baten egiten dana aprobetxatu daiteke bestean. Adibidez, osasungintzan, txosten medikotan, bilaketak egin nahi baldin baditugu, gaixotasun baten aurrean zer nolako botika edo zer nolako tratamendua eman dan, eta hainbat txosten mediku guztia jasota baldin baditugu, hor erabiliko dugun tresna edo justizian epaietan bilaketa bat egiteko erabiliko den tresna antzekoa izango da. Zer izango da desberdina? Ikasteko dauzkagun korpus horiek. Batzuk izango dira txosten medikoak, beste batzuk izango dira epaiak. Beraz, ez dira proiektu guztiak danak sekuentzialki landu behar, joan daitezke paraleloan, ze gauzak antzekoak izan daitezke. Eta ezin dugu ahaztu behar ikerkuntza eta formazioa, eta esan dugunean egoera honean gaudela, esan beharra dago. Hizkuntzaren azterketaren prozesamenduaren arloan, master bakarra dagoela estatu mailan unibertsitate publikoan, eta hori EHUn dago, isataldeak bultzatua. Adimen artifizialaren alorrean, ez dago gradurik unibertsitate publikoan, estatu espainolean. Eta adimen artifizialaren gradua datorren ikasturterako, martxan jarriko da informatika fakultatean EHUn. Beraz, egoera honean gaude, badauzkagu graduondokoak o graduondo ikastaroak UEUkin batera, bestelako ikastaroak ere garrantzitsuak dira, ezin dugu atal hau ahaztu, ze honek ere, bere garrantzia du, jendea behar dugulako prestatua, tresna haue guztia garatzeko, aplikazio hauek garatzeko, eta lan hauek aurrera eramateko. Eta ez dago jenderik, ez dago hemen, eta ez dago estatu espainolean. Beraz, formatu behar ditugu. Beraz, hauxe, ez gaude, egoera txarrean esan bezala, baina asko daukagu egiteko. Iñaki. Bukatzeko, ondodio pade bat, estrategikoa dela, heldu egin bazaiola, gu planteatzen dugu referentzia zentro bat sortzea, igeigen ondo gaude, enpresetan arazo bat daukagu, enpresa txikia dira, hemen inguruan daudenak, eta lehia ez da enpresa handia, baizik eta dira munduko erraldoiak. Orduan, salto ekonomikoki oso zaila da, egon dira saiakerak, baina Jaurlaritza momentu batean Sarenet edo Euskaltel erronka horiek iritsi zirenean, internetekoa edo mugikorra dena, hori inbazio handiak egin ziren, eta guk uste dugu momentua dela arlo honetan inbazioak egiteko.
Eta Nafarroako galderari dagokionez, esan behar da, zoritxarrez, adibidez, iparraldearekin bai, ikertaldearekin nahiko lankidetza importantea daukagu, momentu honetan korpus historikoaren lehenengo urratsak ematen ari gea, 15, 16 eta 17 mendeko testua profesatzen, eta baina Nafarroan nolabait ez dago unibertsitatearen barruan itzulpengintza edo hizkuntza baditzako kontu batzuk badaude, egin ditugu datu truke batzuk, baina ez egotea ez du esan nahi, ez dela egongo, hori bultzatu behar da, eta Jaurlaritza aipatzen dugunean, kontutan hartu behar dugu ere, Nafarroako administrazioa eta iparraldekoa honetara ere jarri gari.